ikastolen planteamendua Euskal Curriculuma garatzearen zera da, erronka, eta horrek eskatu digu egitea planteamendu oso bat, eta garatzen ari garena ja bigarren hezkuntzarako eta lehen hezkuntzarako. Horrek ezinbestean eskatzen du koherentzia jokatzea eta 0-6rako ere, hain zuzen aurre hezkuntzarako ere, proiektu propio bat garatzea. Hori alde batetik, baina bestalde baita esan behar da ikastolak eurak ere ja abian daudela eta 0-6rako proiektu ezberdinak garatzen ari direla. Eta interes handia eta beharrizan handia somatu dugulako. Eta horren froga da besterik hemen ikusten dugun parte hartzea. Eta hau abia puntua da, marko bat ere ikitzeko, eta gero horren barruan ikastola bakotxak bere 0-6rako proiektu propio bat garatu ahal izateko. Horretarako eskainiaz behar den prestakuntza, aholkularitza eta tresnak egokiak.